cosa. Hasiko gera. Bueno, aldez aurretik eskerrak eman, aurpegi ezagun asko ikusten ditugulako, hain zuzen ere kartzelatik pasatutako lagunek eta kide asko, eta horrek posten gaitu, ez? Badakigulako gainera, lan honen atzean zuen lana, zuen sufrimendua ere egon badagola, eta lan hauek, hain zuzen, aipatzen nuen bezala, lan koralak dira, naiz eta gero egile bakarra azaldu, ez? Carlos Trenorren izena. Hori esan da, gaur biltzen gera, komunikabideen aurrean egingo dugun saioa, eta hemen biltzen garenok, edo hemen garenok gera, ni neu, Iñaki Egaña, Euskal Memoria Fundazioko presidentea, eta Carlos Trenor aurtengo lan monografikoaren egilea, naiz eta lehen aipatu dudan bezala lan korala izan, ez? Baina Carlos Trenor da ordu gehien sartu dituna eta benetan ordu asko sartu ditu. Izugarrizko lana egin duela. Beste urtetan, hau usten dut 10. lana da, 10. lan monografikoa dela, eta beste urtetan lan monografikoarekin bukatzen genuen urteko ikerketa, baina espetxearekin eta presoekin lana ez dugu amaitu, ez dugu bukatu. Alde batetik, oaindikan, 200 uste, okerez banago, 250 preso, oaindikan, hain zuzen preso daudelako, eta bestetikan ikusten dezutenez, azaltzen dan epea 1978an hasten da eta bukatzen da 2011an. Hala ere, lan mardula da. Euskal Memoria sortu zenetik, preso politikoen ibilbidea, eta ibilbidearen gainetik gizon eta emakumeen izen, abaizena, jatorriak eta bar ikertzen egon ginen, 36tik gaur eguneraino, eta gaur egun esan dezakegu, fetxa horietatik aurrera, data horietatik aurrera, inzuzen, 36tik aurrera, 80.000 inguru gizon eta emakume kartzelan egon direla. Euskal Herritar, 80.000 inguru, 55.000 inguru gerra garaian, gerra zibilaren garaian, 12.000 60. hamarkada hasi arte, Bigarren Mundu Gerra bereziki gehien bat iparraldean eta hori aurten ikertzen egon gera, 5.000 bat, eta azken 60. hamarkadatik gaur eguneraino, lana datorren urtean bukatuko dugu, amaituko dugu, baina gaur esan dezakegu 7.000tik gora izango direla kartzelatik pasatutako gizon eta emakume, euskal gizon eta emakume. Zenbaki beldurgarriak dira, eta horrek atzean irakurketa ezberdinak ditu. Bakoitzaren arabera, baina biztan da horren atzean bizirik dagoen herri bat dagola, eta hori aipatu behar genuen. Horren arira, aurreratu beharko dugu datorren urteari begira edo datorren urterako liburu honen bigarren saio bat egongo dela, edo bigarren zati bat hain zuzen ere, azken 50 urte hauetako preso egon diren gizon eta emakumen fitxak kaleratuko ditugula. Argazkiarekin, jaiotze atxiloketa datakin, urteko kartzelan egindako urteekin, eta baita ere jatorrizko herriarekin. Beraz, nahiko fitxa kompletoa, eta lehen aipatu duan bezala 7.000tik gora izango direla.
beste lan mardula, eta horrekin bukatuko genuke helburuetariko bat. Bueno, gaur egun Euskal Memoria Fundazioa dakizutenez, 2009an sortutako fundazioa da. Naiz eta lan monografikoak egin eta horrez gain, beste lan mota batzuk egiten ari gera. Momentu honetan esate baterako segitzen dugu torturaren ikerketarakin. Eta dagoeneko 6.000 kasotik gora jasota ditugu. Horrek egiten du bat egingo luke Jaurlaritzaren lanarekin. Jaurlaritzak 4.500 bat erkidegorako aipatzen zituen. Nafarroan egin gabe gure lana nazio lana da. Beraz, erkidegoan, Nafarroan eta baita ere iparraldean hartutako kasu batzuk. Beraz, aipatu duan bezala 6.000 inguru. Eta baita ere, beste kasu batzuk ikertzen ari gera, ez presoekin edo torturarekin lotutakoak, baizik eta desagertuarekin, garai bateko berzio ofizialarekin, eta datozen astetan edo datozen hilabetetan prentsaurreko batzuk konbokatuko ditugu, zen eta albiste berriak daude, kasu ezberdinetan, esate baterako, edo zerbait aipatzearren, Naparraren kasuaren inguruan, albiste berriak daudela, eta baita ere Bernardo Bidaola, orain dela 40 urte atxilotutako etako kide baten inguruan, garai batean esan zuten, berzio ofiziala aipatzen zuen bere buruaz beste egin zuela, eta gaur egun 100 guk esaten dugu hori gezurra hutsa dela, eta hortarako baditugu froga oso sakonak. Aipatu duan bezala, datozen astetan edo hilabetetan, prentsaurreko batzuk horren inguruan edo hoien inguruan konbokatuko ditugu. No sé si hay algún medio que quiere que haga algún pequeño resumen en castellano o con lo que he comentado en euskera es suficiente. Vale. Bueno, decía que en primer lugar, gracias a todas y todos los que habéis venido a esta presentación al margen de los medios de comunicación, porque muchas de las caras son conocidas y sois hombres y mujeres que habéis pasado por la cárcel y que sois además el eje, la columna vertebral de este libro, ¿no? Sois parte activa de este pueblo y para nosotros es un honor delante de vosotros presentar este trabajo a la Fundación Euskal Memoria. Decía también que según nuestras investigaciones, que no es un trabajo el que va a presentar Carlos Trenor, no es un trabajo exclusivamente que se queda ahí, sino que es un trabajo que forma parte de un objetivo mucho más amplio y que llevamos años investigando los hombres y mujeres que han sido encarcelados por razones políticas en los últimos, a partir del año 36, y que en estos momentos estamos en disposición de señalar que aproximadamente han sido unos 80.000 los hombres y las mujeres que por razones políticas desde 1936 han sido excarcelados, ¿no? Ciudadanos de Euskal Herria. De ellos unos 55.000 en la época de la guerra, 12.000 hasta el año 60 y del año 60 hasta ahora 7.000, 7.500, que es el trabajo que concluiremos el año que viene, y otros 5.000, que es el trabajo que hemos estado haciendo este año de investigación en Iparralde en la época de la Segunda Guerra Mundial. Por tanto, unos 80.000 hombres y mujeres. No lo he dicho en euskera, pero lo digo ahora en castellano. Es un trabajo relacionado con los prisioneros y prisioneras políticos, es decir, con la gente que ha estado en prisión, no con las detenciones. Las detenciones, y la cifra no es mía, sino que es un informe que hizo hace 5 o 6 años Jon Mirela Alanda para el gobierno vasco, las detenciones han sido mucho más superiores. Jon Mirela Alanda decía en este trabajo que entre 1960 y 2013, que creo que es el año que entregó el trabajo en el gobierno vasco, las detenciones por razones políticas habían sido 40.000, lo cual también es una cifra escandalosa para ese pequeño pueblo que somos. Y decía también como resumen que Euskal Memoria el año que viene abordará parte de este trabajo sobre los presas y presos políticos, con un trabajo más exhaustivo sobre los hombres y mujeres, con su lugar de nacimiento, su ficha, su foto, el año que entraron en prisión, etcétera, etcétera, de esos 7.000 y pico que
que citaba anteriormente y que han sido los detenidos los presos en los últimos 50 y tantos años. Y decía también que seguimos trabajando en diversos frentes o con diversos objetivos, entre ellos el de la tortura, que tenemos ya, después de las encuestas que vamos recogiendo poco a poco, en plan hormiguita. Tenemos ya recogidos más de 6.000 casos de tortura, lo cual entra un poco en bate egiten du, en consonancia. Estaría en consonancia también con los datos del Gobierno vasco, que están en 4.200, creo, para la comunidad autónoma, y está sin investigar en Navarra, ¿no? Nosotros, puesto que somos un proyecto nacional, tenemos recogidos casos en Navarra, en la comunidad autónoma vasca y en IPAR Euskal Herria. Y decía también que tenemos otros objetivos, investigaciones, que en las próximas semanas o meses tendréis noticias nuestras, pues en investigaciones que hemos ya concluido o en investigaciones abiertas, como el caso de Naparra, que daremos una rueda de prensa dentro de unas semanas o a lo más, o el caso de Bernardo Vidaola, un militante que murió después de estar detenido hace 40 años, cuya versión oficial fue la de que se suicidó, y estamos en disposición a estas alturas al 100% de decir que eso es mentira, aquella versión oficial es mentira, y que tenemos pruebas suficientes para demostrarlo, y que, como digo, pues en su momento también las haremos públicas. Y le dejo la palabra, creo que he hablado demasiado, a Carlos. Bueno, egunon, eta mila esker etortzeagatik. Ni Carlos Teor naiz, ez dakit jende asko ezagutzen nau hemen, eta badakizue ez naizela ez idazle eta ez historialaria. Osa, ez naiz gauza bat eta bestea. Ni ofizioz abogado izan nintzen eta gero presoa. Bueno, hori esan da, bigarren gauza da, hizkuntza. Nire hizkuntza nik liburua erderaz idatzi dut. Euskeraz oso gaizki idazten dudalako. Eta hitz egiteko ere zailtasunak izango ditut. Orduan, noiz behinka erderaz hasten banez eta hori ez izutu. Barkamena eskatu dizuet, nik historikoki saiatu naiz ikasten, baina ez dut lortu borobila batez ere publikoki hitz egiteko. Bueno, zergatik, orduan, ez ba naiz idazle eta zergatik sartu naiz ni olako rollotan. Oso esplikazio zorreza da. Hemen asko dakizue kartzelatik ateratzen zarenean nahiko biguina ateratzen zara. Eta orduan harrapatu ninduten egiako euskal memoriako jendeak, eta proposatu zidaten olako lan bat egitea. Esan nien zinuela, baina, insistituten eta baiet esan behar esan nien. Nahi asko kostatzen zait esatea lanean ari den pertsona bati ez esatea, eskatzen badizute. Eta, baietzan duen, eta sartu ondoren, konturatu nintzen, nun sartu nintzen. Osa, hau da itxaso bat. Eta oso zaila da, laburtzea, azpimarratzea benetan historikoki importanteaena, orduan oso lan zaila da. Egia da, ni ez nintzen zerotik hasten. Osa, jende desente, bazita zegoen, eta gauza batzuk ez dukan, material batez ere, eta egia da ere, pasazidatela material guztiak, pasazidatela, eta kopiatu indet. Lehenengo igual egun horri, nireak erdia baino gehiago izango dira. Eta ipatu nahi ditut izen batzuk, porque lan egin zuten Josean Agirre, lan egin zuen Salutregi, Javier Salutregi, Teresa Toda, Mikel Korta, eta olako jendearen ere hemen dago. Horregatien esaten dut, ere bai, hartu dut gauza asko eta asko, batzuk jende asko ezagutuko duzue Burdinen arteko herria, liburua, interneten dezue, eta ez badezue ezagutzen, sartu eta begiratu. Oso liburu ona da, oso ondo dokumentatua, eta testigantza askorekin. Baina da kolektiboaren liburua, kolektiboaren ikuspegitik egina. Eta niri eskatzen zidaten beste gauza bat zen, orain esango izuet zer eskatu zidaten. Orduan, esaten dute historia objektiboa izan behar dela. Egia, kontatu behar dela eta objektiboa. Gero kontatu geha, zarra garenok, hori ez dela egia. Historia inoiz ez da objektiboa.
Badago interesak, badago kietasunak, badago motibo asko makurtzeko alde batetik bestea edo beste aldetik batera. Hori hola da. Eta bai orain asko hitz egiten da, historia eta literaturan artean ez dago muga garbi. Dekonstrukzioekin egiten bada literaturakin, historiakin ere egin behar dela. Bueno, pues, nik aipatu behar dut, hasieratikan ni ez naizela objektiboa. Ni presoen aldekoa naiz. Gauza bat da objektibo izatea, eta beste gauza lotxagabe izatea. Lotxagabe asko egon dira presoi buruz idazten dutenen artean. Lotxagabe gezurrak asmatu dituztela, lotxagabe azpimarratu behar zutena, eta bar. Ni hori ez dut egin. Nik egin dut, saiatu naiz, interpretazioak ez egiten, datuak gordinak aurkeztu, eta ahalbanun orekatua izan. Hori esan da, lusatzen banaiz gehiegi esaidazu, eta bostuko dut. Hori esan da, zer eskatu zidaten eta nori buruz hitz egin behar nuen. Neri esan zidaten preso politikoei buruz. Adjetiborik gabe. Preso politiko guztiak. Una nintzen begiratzen, porque, claro, gero esplikatuko ze nolako iturriak erabili ditudan. Zeintzuk ziren preso politiko ardunik, 6 multzo aurkitu nitun. Lehenengo multzoa garbi dago, kolektibo ondiena, erakunde armatuekin harremana izan dutenak. Bai, etaren adar guztietatik, autonomoak, iraultza, anarkistak, grapo, denak preso politikoa zein dira. Hori, lehenengo multzoa. Bigarren multzoa da, dena eta da teoriaren biktimak. Badakizue, historia, eta errapikatuko, hemen deno dakigu, hor sartu ginen, porque hor ni sartuan egon, politikariak, kazetariak, idazleak, herri mugimenduen aktivistak, hori izango zen bigarren multzoa. Denak bihurtu ginen etakideak, Garzonen magiagatik. Hirugarren multzoa izango zen kale borroka leporatzen diotena. Eta hor, ere gauza bere esaten dut, bapatean terrorista bihurtu zituztela. Laugarrena izango zen insumituak. Insumituak garbi dago preso politikoak izan zirela. Saiatu ziren lege aldatzea eta horregatik kartzela joan ziren. Orduan, hor sartu ziren laugarrena. Bosgarrena izango zen Kopel. Kopel eta geratzen dien preso sozialek hartu zuten kontzientzia eta politikoak bihurtu zirela. Zarrek, hemengoak batzuk ezagutu zenuten, eta oindikan kartzeletan norbait oindikan borrokatzen ari da komun, gu beti ditzen genuen sozial, preso sozialak. Ez dira, haiek kontziente ziren sistemaren biktima zirela eta horren kontra borrokatzen zuten. Eta 6. multzo, ikutu ez dena, ez dudana, ezin izan dudalako, izango ziren langile klasearen lan eskubideak defendatzagatik kartzela joan zirenak. Egia da, Franco Ilondoren gutxi izan dira denbora luze pasa dutenak langilea izatagatik edo langileen borroka, baina egon dira desente. Egun batzuk edo hilabete batzuk, hori ezin da, ez da dokumentazio oso eskasa da, eta ezin izan dut, baina hor geratzen da ere atal bat bezala. Bueno, presoi buruz tratatzen du liburua. Ze denbora, ze epeak hartu ditut, hasieran esan ziaten, indulto, amnistia kakotxen artean, indultoetatik aurrera, gaur arte. Nik pensatzen nun, hasieratikan hori ez dela posible. Historia ezin daiteke egin gaur edo atzoko gertakieri buruz. Hori da periodismoa, kazetaritza, baina ez historia. Eta gainea, hartzen batzue gaurko prentsa, gaur, ez dut esaten zigorre etxean amaituko du garro, zigor garro gaurkoa da. Historia ez da bukatu. Historia jarraitzen du. Eta berrian, kartzelan sortutakoak argitaratzea ateramine.
Orduan, ezin daiteke mugatu, ezin daiteke esan gaur arte. Orduan mugatu behar zen, eta ni Euskal Memoriakoei planteamendu bat egin nien. Zaizu, 2011 arte. Zergatik? Nahi dudalako. Porque mugatu, egun batean bukatu behar zen historia, ez dela posible. Gainea, kointziditzen da, ezker abertzalearen estrategian aldaketa, gero asumitu zuten presoek, bere zentzua zeukan. Baina, orduan, hor bukatzen da liburua. A ber, zen material erabiliet. Hemen oso asunto zaila da. Oso zaila da, historia oso... Historialei beti erabiltzen dute dokumentuak. Eta dokumentuak, guk tratatu beharko genituzke dokumentuak sekretopean daude. Da, estatuaren giltzapean daude. Lehenengo multzo, importante izango zen, zerbitzu sekretuen, edo Guardia Zibilen informazio zerbitzuen, edo instituzio penitentziarien zerbitzu de inteligentzia sortu zituzten dokumentuak. Ezin dugu, erabili, ez dugulako, ez dakit zenbat urte beharko dugu hori eskuratzeko. Kalkulatzen orain egiten ari dira lan batzuk gerreri buruz, campos de konzentrazio eta hori orain, 80 urte pasa ondoren eskuratzen ari da. Orduan, euskal presoen historia, benetazko historia, guk ez dugu ezagutuko. Gure bilobak bai. Jarraitzen baute lanean. Orduan, hori izango zen lehenengo multzo, lehenengo dokumentaren multzo. Gero, badaude, erakunde armatuen eta erakunde zibilen ezker abertzalekoa batez ere, baina insumituen sortu zituzten dokumentuak. Batzuk baitugu, baina gehienek, bai Guardia Zibilak eta bai Polizia Nazionalak lapurtu zizkiguten. Eta haiek orde dituzte. Batzuk errekuperatu dira sumarioetan, eta hortikan bai batzuk lortu ditut. Baina gehienak, badakizu, partzialak dira, porque, claro, Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak sumarioara ematen dute txarra diren dokumentuak. Presoen kontrakoak. Ulertzen dira zue, ez? Orduan. Bueno, urrengo multzoa, ze iturria, prentsa, hemeroteka. Hemen beste arazo bat. Bi hemeroteka oso garbi. Alde batekoa, eta hasieran lehenengo urteetan bai ateratzen ziren berriak, baina momentu batean batez ere 89tik aurrera desagertzen dira preso politikoak Madrilgo prensatik. Bakarrik noizbeinka ateratzen duten berri bat, zikintzeko, saiatu dibisioa sortarazteko, eta bestela desagertu da. Hori da, baina erabili behar dira. Porque egia inoiz ez da osoa eta borobila, haiek ere erabiltzen dute zati bat. Eta hori, saiatu behar da, ulertu, filtratu, interpretatu zer dentzelo. Eta beste alde bateko prentsa, hemeroteka. Egia osoa ere ez dute esan. Batez ere isiltzen du gauza batzuk, eta hori ere konturatu behar da, porque nin bilatzen hain nintzen osoa. Erabiltzen, eta hori oso delikatua da, baina erabili behar da eta saiatu behar da. Eta gero, badaude beste iturriak, batez ere testigantzak. Testigantzak nik erabili ditut batez ere liburuetan esalduena, eta liburu batzuk oso ona dira. Adibidez, Angel Rekaltena Herrera buruz oso ona. Jokin Urainen liburuak sobre García del Molino eta hori oso ona dira. Eta horiek erabili ditut. Baina batez ere hor sartzen da Angel Rekalde oso objektibo da, borroka bat deskribatzen duenez, baina besteak batez ere dira literatura. Literatura islatzen du errealitate bat, baina literatura eta nik ez nuen literatura nahi. Hori beste lan bada. Nik adibidez, ateramine, hor, haiek aterako dute bere literatura, baina hau historia da. Eta hor hartu ditut gauza asko, baina ez gehiegi. Eta gero, lehen aipatu dudan liburua, Burdinen arteko herria. Hori izango zen iturriak. Bueno, zertarako liburu hau, orduan.
jakina eta Iñakik esan duena, hau ez da liburu definitibo bat. Hau da lehenengo pauso bat. Lehenengo pauso bat norbaitek irakurtzen badu, ez dut uste norbaitek, baina norbaitek irakurtzen badu konturatu da oso mugatua dagoela. Oso mugatua nik usteet gai hau nire irudi personala da, hartu beharko luke lan monografikoekin. Demagun, emakumeak eta kartzela. Ja, desente dago idatzita. Bildu, osatu, edo adibidez, insumituena. Insumituena, gauzak soltea da, baina behar da. Nik salbuespena bat, orketu, nestak ezagutzen duzue, Cárceles en llamas. Cárceles en llamas, César Lorenzo Orena, da Coppelen historia. Oso ondo egina, eta hori behi historia da, dokumentatua, porque Coppeli buruz garai hartako egunkariek berriak atertzen zituzten. Orduan, liburu hau da bakarrik hori. Lehenengo pausoa eta irakurtzen badezue, barrekatuko diazue egin dudana, porque dena den, liburua eskainita doa batez ere nire kide izan diren presoi. Batez ere. Honek bukatu gaite. Bi ohar bakarrik irudiak, nire oain ikusi dut, nik ez dien ereak, hori da, eta galtetu beharko, ni oso politak egitu zaizkit, eta oso ondo aukeratuta. Hori, eta gero badago, liburuen distribuzioan, horri batzuk horiak direla, da, erlatoa, kontakizuna, eta gero grisa direnak. Oia, hauek teknikoki uste despieze, esaten da. Osea, aspekto batzuk, presok barruan egon garen badakigu, kanpoko jende ez dakila kartzela zer den. Ez dakile eta ez du jakin behar. Orduan, aspekto batzuk, kanpoan ezagutzen ez direnak, tratatzeko, adios, kunda. Nola demontre egiten da kundo bat? ¿Cómo se hace un traslado de presos? Sufritu duguna badaki, isolamendua, zer da isolamendua? Olako gai, batzuk oso aukeratuta, garatua daude horri giristan. Bueno, eta besterik ez. Behar da zeu zer erderaz, nik ez da konturatu baina, pensatzen un zati bat erderaz egin baina. Dice que está bien, que te ha entendido. Oso ondo. Vale. Osten gera, hortan aurrera pausa hondia eman dugu, orain dela 20 urte egingo genuke prentsaurrekoa dana erderaz eta laburpen bat euskeraz, eta gaur egun egiten dugu dana euskeraz, eta batzutan laburpen txiki bat erderaz. Liburua dago euskeraz eta gaztelaniaz, Carlosek esan duen bezala gaztelaniaz idatzi zuela, eta hor barruan kreditotan azaltzen dira argazkilarien izena, itzultzaileen izena, maketatzaileen izena, nik usten dut horiek ere meritu handia izan dutela. 3 ohar txikiak, lehen aipatu du Carlosek 80 urte eta gero lortzen ari gara kartzelako edo beste gainontzetako represioaren artxibotan, zati txiki batean, artxibo batzuk naiz eta 80 urte pasa, oraindikan itxita daude, esate baterako, Guardia Zibilarena, Barne Ministeritzarena, garai horretako gobernazion, en fin, salbuespen handiak dira, naiz eta 80 urte pasa, edo 80 urte pasarren. Bigarrena, oso personala da, orain dela hilabete bat irakurri dut, nik usten dut azken 10 urtetan kartzelari buruz irakurritako testorik ederrena. Bueno, ederra kartzela tartean dagoenean agian ez da hitza probosena, baina oso liburu ederra gazteiztar batek egindakoa, Samuel Sánchez Bakaikoa. Ez dakite izenburua. Bai, oso ona. Ez dakite anatzean irakurri dezute, baina oso liburu ona. Eta harrigarriena da, egileak ez da inoiz presoa egon, baina iturriak oso onak eta literatura mailan ere ikaragarri.
Eta hirugarrena, nik hori aipatu behar nuen, Carlosek bukatzerakoan aipatu egin du, nik usten dut kapitulo bakoitzak izango litzakela beste lan sakonaren abiapuntu bat. Nik usten dut hortarako liburuak pista handiak ematen ditula egiteko beste lan sakonak, inkluso tesi doktoralak eta bar. Zeta kartzela ematen du gauza bakarra dela, baina kartzelaren inguruan daudela 11 gauz, Carlosek aipatu den bezala, sakontzeko. Eta laugarren oharra izango litzakela, pres baldin bazaudete argazki kolektibo bat egingo genula horratean, argazkilaria pres dago eta presarekin ari da, gainera nik usten dut beste toki batera joan beharko dela, eta ados baldin bazaudete, egin dezakegu. Galderaren bat aldez aurretik baldin badago, bestela... Ez dut esan, baina galdera baldin badago. 10 liburu jaso ditugu inprentatik zuzenean, beraz, gustora emango genizueke liburu bat, baina dira daudenak, ez daude gehiago, Durangoko azokan egongo dira liburuak, inprentatik hala esan digute, Durangoko azoka ostegunean edo bestela bazkideak zareten hoi etxean jasoko dezute urrengo astetan, ez? Eta bazkideak ez bazarete, aukera ona badezuete Durangoko azokan hain zuzen bazkidea egiteko aukera, ez? Mi esker berriz, ez dakitzen bat aldiz, eskerrak, baina behin eta berriz, eta argazkia egitera. Han, bizarrarekin dagona da gure argazkilari ofiziala, bera... Nik bat ekarri dut,